Musikazunek adierazten du, hemen guztia prest daukagula lehiaketari. Hasiera emateko ondo zatoz? Zorionaren sintonia da, Zorionaren sintonietako bat. Lanetik kanpo ere, bueno, hau lana da. Lanetik kanpo entzunda ere, ja jartzen naiz. Aktibatuta, Aktibatuta, eurek, gure superlehiakideak badatoz. Usuetan dika! Naia Tarene eta Leire eta Itziber gaur gurekin egoteko prest. Bueno, Gabon, datu asko ditut zuekin partekatzeko. Datuak? Bai, bat, 19. saioa dela zuentzat. Eta hemen errekorra, urtzitik benen 19. saioan daukagula. Asko da. Bai. Bueno, behintzet, errekorra berdinduta, iraupenari dagokionez, eta aurrera egiten bazoien ja errekorra absolutua zeuentzat izango da. Usuetan dika, 19 saio gurekin, hau batzuek! Beste datotxuet, 4.000 euro hori badakizue? Eta beste datotxu bat, ondo zaudete? Beste datotxuet, ondo zaudete? Disgusta pasatzen, baina orain jentxufatuko digu honek energia eta aurrera. Bueno, aurreko miluzen, gogoratuko dugu, 11koa osatuta. Urrezko galdera erantzun da, erdia faltazan ukitu egin dugu. Ze sentsazio, usu hendika ja denporatxue pasata eta ja... Orduan malaletxea handia, nire kontra, Ez gara zelkarrioka. Kale egin duten jakinda. Kontua da, erantzun, eta justo zuek egiaztatu aurretik orduko segundo horietan hartu nintzela ni behintzat. Akatsa edo. Ez zela hori eta banekien zein zen erantzunen. Hala ere, endikazte zentzazio gazi gozot, inot, ezin eraman, baina hain gertu egon dabe, zorionak zeuen buruari be, bai. Esan digut oso telebizioa izan zela. Zalantzari gabe. Behintzat hori, bada. Bueno, indartxu gogotxu? Bai. Haukazuek, ongietarri. Ea ba, edo nahi eta arenek eramango gute zakua? Baita, bueno. Zuek presta bete? Bai, finale aiatu behar dugu lehenengo, Bai, baina prest bueno. bazaudete, ze prest ez gaude, Bai, nola ba? saiatuko gea. Ea momentuz hori, sokatira, Bai. kontrako ezarri joan izan zaigula. Bai, pixkata bat dut zaigu. Estrategia, aldaketarik, planteatu dugu zerbait. Ez dakigu ez da oso ondo Ja. zeinan klabea. Kontua da egitea eta aritzea. Bai, aiatzea, así que. Ados. Bitartean kanpoko kontuetan eta jarraitzen duzue, trikitixa jotzen arenek. Bai. Dantzan nahiaz, laugarren saioa duzue, Bai. Arene, ondo legoke, urrengorako ezpada, bueno, 2 saio barrurako trikitixa ekarrita. Bueno, Zuen nahi duzue, trikitixa joko balu, Arenek? Bai. Horrela eskatuta, gainera, nola esan kontrakorik, ez da? Tira, gaur ondo pasa, eta ia sokatiran aurrera egiteko moduri badun, bai? Apa, bikote, animo. Leire eta Itziber, ongi etorri zen moduz? Ongi. Leire nondik? Arantzatik. Arantzatik, Itziber zu? Ni altxasutik. Lagunek zarie? Bai. Nondik, ezagutzen zarie? Ba, Itziber nire aizparen pixukide izan zen, eta geroztik, harremana egin dugu. Oso ondo, aizpa pasatu zen, miluzetik, Leire eta animatu zara? Bai. Agit esperientzia ona zela errantzuten, eta, Itziberrek animatu nindun, eta, mentxe gaude. Bion artean. Ze intentzioarekin, Itziber, ja zailen egin duzue, pentsatut etorri, jamen zauzie, ze intentzioarekin zatozie? Helburu nagusia, gustura egotea, ongi pasatzea, eta bixe, aldik eta horren egitea, eta listo. Leire, erizaina zara, Donostiako ospitalean? Bai, atxe da, lanin gustora eta bertzelare bai, eta... Itziber, zetan zara biltzezu? Ni irakaslea naiz, eta orain lehen hezkuntzako irakasle, bai. Oso ondo, neskak, sorte hon, lasai hartu, gozatu asko lehiarekin, ongi etorri. Esan egiten da, eta saiatu ere bai, gauzak lasai hartzen. Baina guri ere gozatzen ari zaigu, Erne, gaur, zakuan, jokoan, 74.825 euro! Gehitxo, banatu egin nahi dugu guk ere. Bestela guk eramango dugu? Ez, hori ez. Eraman zuek, edo publikoak ere ez. Publikoak txalo! Ondarrutarrak berriz ere gurean dira eta... Ondo? Aktore lanetan ondo, Bai. Langileren egiten ez, baina tristeren egiten ondo, Berezkoa dut eta noski, bai. Lanean hasiko gara. Usuen dika, posizioak hartuta, puntuak pilatzen hasteko, arrasto-sarrasto. Danok ia bonbila pizten dan, eta lehenengo tablako lehenengo arrastoak hau utziko digu. Telebistan ikusi duzu noizbait ziur. Txanmagoa. Ziur. Pelikula. Doraemon.
Oihu arraroak entzun ohi dira. Dokumentala. Paso. Beldurrezko pelikula. Espazioa simetrikoa dela esan daiteke. Bueno. Ari gara pixkanaka. Zehazten, Ni luze. asimetriko xamarra, ez? Oihu arraroak bat ez de. Bai. Ari. Nahi arene, Etxe sorgindu bat. Oh, Leire Itziber. Latoa. Burua, ezker eskuin mugiarazten digu. Irudikatu. Tenisa. Tenis partida. osondo. 70 puntu. Txantreara, ari bizarete? Anaia bai. Abai, eh? Eta oihu arraroak. Bai. Egite ditu ez? Bai. Benetan? Holako. Bai, hori da nekatuta zauzeni. Ez, baina asko izan Esfortzua dira, eko omen edo indarra gaiago ez dakit Baina bideratzen. zer da, maila Ez. txukuneko Ez jokalaria? baina, ez importa, denek egiten dute. Aleri oihu egiten du, Benetan, bai. Xavier, hemendik agur bat, Ni anaia. joan izan naiz, baina oihu egiteagia, ematen du, ez dakit. Bai. Begira. Hori barura joan da zaretzari, gabe. Nahi arene, nahi basu erantzun eta oiutxu egiz, libre be bai, eh? Bigarren, Paula, lehenengo arrastoa. Irratsaio guztien nukleoa da. Mikrofonoa. Leire Errataria? Itziber. Errataria. Sintonia. Kirol batzuetarako ere balio du. Radioa. Pilota. Konzentrazioa. Jendez inguratuta bizi da. Lotu aurrekoekin ere, Paso. ozen esan da bintzat, ondo. Leire Itziber? Paso. Maia. Hau da, hau. 80 puntu gehiago. Oso ondo! Ja, maiten izan, hori ez, da. Ez baina ikusi zuzte azkar mugitzen diren. Bai, pa. Segulako maila. Bai. Leire eta Itziber, ia puntutxu batzuk. Ai, Biltzen ditugun. Hirugarren, tablako lehenengo arrastoa. Eraztun forma dute batzuek. bai? Planeta. Belarritakoa. Jo, zer da, hau. Mesedez, ni. Lehen bizikoan, asmatu! Reza! Beste un puntu! Ze izan da, hau? Pasatzen. Bai, zakua ia irabazi genuen eta orain indar berritzen, indarrak ondo pilatuta, Imitio batzuk, orain indarrak aprobetxatuz, nahi arene. Hartu lekua, pizkor. Ja ba, irurara, lehenbiziko puntutxoa bidatzen ditugun. Denbora. Ozen. Zerbait bildu. Loteria tokatu. Apustua Ez irabazi. da loteria, ez da apustua. Bingoa. Ez da bingoa, da? Kiniela irabazi. Ah, Antzekoa. Dominoa. Ez. Rifa irabazi. Proba. Ila mozteko makina. Ia moztu, Ile- rapatu, ie moztaia. Zer da? Ez da mozten ari? Sekadorea. Hori bai, hile lehorgailua bai. Lehoia. Ez dago lehoirik. Kokodriloa. krokodilo, Kokodriloa. pertsona Pertsona harrapatu. bat jaten. Ez. Igerilaria Gaztela harrapatzen. Bai, Gaztela, oso ondo. Eta ez da bingoa? Zer da? Saskia irabazi. Zozketa. Premioa. Oh, tombola! tombola! Bueno, urbildu gara! Tombola! Bai. Bueno, Bai. ondo urbildu gara. Ondo, Kokodriloa, gaztela. Arene gaztela ikusi zuen. Bai, Eta bai. gero, zuei ere, espero, batzuei gertatu zaizue, hile lehorgailuaren zarata. Horrekin pasan itzakenik orduak, Bai, Bai, ez diot gehiago eskatzen bizitzari. Hori piztu, Hau jartzeko ari ez zaio inorri gertatzen? Ez. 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 Publikoak egin dezake zarata hori, dena batera. Bai, Eta ni horrela, goxo. Bai,
Ba, zorionak, eta animo. zorionak, oso ondo. Bi, 40, haupa. Erlatxagarria, benetan, Berotasun zuen. YouTubeen badaude 5 orrutako bideoak Ai. zarata hori errepikatze dutenak, eta nahi arene, horietakoekin erlaxatzen gara? Ez, baina umei jartzeie, loiteko. Esan nahi duzu horrekin, ume bat naizela oraindik, bueno, hartu lekua, hartu lekua. Eta Leire eta Itziber bestaldean. Pozen ateratzea, barruan daukagun umetxo hori, imitio batzuk egin, denbora. Vale, soniazte naiz. Bueno, bai, barkatu bai. Pozen, Maia, Maia, sukaldatu, Bai, zer da? zerbitzeria. labera sartu. ez da labea, Mikrobuinera. ez da, Sura. Suan patu. ordu... Kazula. Kazuela. Ez. Bandeja. Zartagia. Platera. Bero, Suan. Plaka. Parrilla. Parrilla hori bai. Eskiatu? Eskiatzailea? bai. Ondo? Lehoia? Animalia, elefantea, Lehoia, Lehoia. domadorea eta elefantea. lehoia eta... Eta, Lehoia eta domatzailea. domatzailea. bai. Oso ondo. Aitziberrek ez zuen lehorik nahi, Ni nahi dut elefantea. Danak, haupa, 60, bale. Entxeatu dugu, hau? Zer? Entxeatu duzu ariketa, etxean. Aunitz ez. Ba, berezkoa Zertxo gaur bai. talentua eta grazia. Hartu lekua, mesedez, Leire eta Itziber. Uxue mika bestaldean. Atzetik aurrera baina ari gara. Ea puntu gehiago lortze ditugu. Denbora. Pentsatu. Eta guazen. Erlojua? Erlojua. Bai? Bai, egin. Korre. Bai, azterketak banatzen ari zara. Ui, Telefonoz. Telefonoz, paginas amarillas horietako bat, ez? Telefonoz, Gutuna, bidali, bidaltzen, faxa bidaltzen. Bigarna. Bale, bai. Ordua, erlojua, alarma bat. Eguzki erlojua. Eguzki erlojua. Ez, Ez, txori erlojuana. Nola dizena? Txori? Txori, kuku erlojua. Bai. Bale. Polizia bat, Londresko polizia. Ez. Soldaduak. Aldaketa egiten. Soldadua eta... Soldadua eta nagusia. Bai, zer nagusi. Be, komandantea. Eh. Tenientea. Beste bat. Generala. Kapoa, ez dakit. Ez. Sargentoa Sargentua eta bai, soldadua. bai. Eta bat falta. Vale, eta bestea da, mezua utzi telefonoan. Telefono mezua utzi. Teia, bidali. Impresio. Telegrafo bat. Telegrafoa zen. Bai, telegrafo tak da. Ja, hori zen gehiago faxa edo. Bai. Ondo, Bueno. bale, egin dugu zeregina, eta bi asmatu eta 40 puntu. Zer da, guk emetik danatu. Bai. Guk emetik balkoitik, Jartzen duen, badakizue. Ondo, eroglifikoa. Baina ere egin behar da gure lana, kontuz. Ai, hori be bai, Txalo bero bat guri ere, mesedez. Eta, bakarrik zauzgerantzen, gaur, leku danatan. Opa, ondarru, Usioten dika, eroglifikoak datoz. Lehenengo eroglifikoa, hausia denpora. Abeslari ona da. Barra do. Barra ez. Ez, taberna. Bai, Taberna do. Taberna. bai, Bernardo. Bernardo. ez. Ez, Taberna. taberna do. A ver. Mikel Taberna. Zaki. Hernado. Be, Hernado. Ramon Artori. ene bat falta. Tabernan Hernando. do. Taberna baten do. Tabernan do. Bat. Alderantziz, tap. Kendu egin behar diegu. Tap, kenduta, Hernando. Bai. Ni Hernando esate baterako. Zaguzu lagunik, Hernando izena duenik. Edo abizena, Baita ere. ondo? Lide Hernando. Ah, bai. Hori izango zen. Claro. Hori izango zen. Abeslari, bai. Bigarrena, bikote denpora. Non pasatu duzu uda? Indianan. Ez. Didi. Lady. Bale. Andi. Diana. A ver. Andi. Di non, Dian. bale? Eta non. Dianua. Eta non. Dian endartzan, Dian Ez. Irlan, Dian... Dian uartean. Aldatu? Dian Uarte, Dian Island. Dian. Islandian. Hori bai. Dian. Eta Dian hori Island dago. Irland. Islandian. Hau. Ikusi dugu. Zakua bezala. Denbora hau da, ero.
Berandu iristen ez tokitara. Bueno, lasai, iritsiko zara. Punturik ez momentuz. Baina abantaila bai. Bai, bazen duten Neskak, horretik. nahi arene, eroglifiko batzutarako prest. Bai. Bai, noski, lehenengo da, denpora. Ez da geratzen, bai? Soparik. Oso ondo. Bat ikusten dugu eta opariak, aken dute oparik, zoparik. Ez da geratzen zoparik. Topazaleak, Ni bai. bereziki bat? Edo zein dena gustatzen Bai, dizkit, eh? bai. Zopi gauzena da, eh? Bero eta Bai. sanua eta... Bigarren eroglifikoa denpera. Herri handia da, Bar. bai? Bar Beto binda bozin da, bai. sopa. Ez zein da, noi? Ze. Zopa ez. Eragiketa egin ondo. Gurea, bara, Bai? Barakaldo. Bai. Ama, sin más, Barkua, kuken dute bara. Cervantes ez dakigun ordan eroglifikoetako Cervantes. ezinbesteko gure Bai. pertsonaia gazteleraz hitz egiten duena, eta saldari kaldo esaten dio. Barakaldo, haupa. Zopa aurrena salda gero. Eta tripa bero. Egun puntu zuentzat! Bai. Leire eta Itziber, beldur barik, eroglifikoen aurrien. Bai, ez da? Egiteko gogoz. Bai. Ba, lehenengoa, denpora. Azenarioarekin jaten dut, Umusa. oso ondo. Irakurtzen hasi eta, behiak mu, sa, gardoi. Gardoi ez du bier, sa bai, umusa. Oso ondo, eneko sa gardoi. Oso ona musa ere. Oso ona. Bai. Da azenarioarekin oso ondo Makitxoekin, geratzen da. bai. Bale, Leire Itziber oso ondo lehenengo, Ze gozea, zopa eta humusa eta... Gozezara eskalopi izan da gero? Ez du jan, nik. Ah, Hori beste izan da. Bai, binatila zantzuz. Urrengoa. Binatila zantzuz. Binatila jan dut hori. Leire Itziber, bigarren eroglifikoa denpora. Errima dago azken. Sila. Silaba, ez? Zila? Silaban. Bai. Errima dago, silaban. Bai. Bi nota, si eta la, eta non daude aban, abataldean. Silaban, oso ondo. Egun puntu, bikote! Vale. No. Binatila ian ditut, aitortuko dut. Hemen Miramongo jangelan oso nak egite dituzelako. Beste gauza askoren artean, Bai, Ondo jaten da, bai. hemen Miramonen, lehiakide asko etortzen dira hortara. Bueno, zigira jan egingo dugu, Jose Ignacio Urbieta, gure lankidea ere, bertara joaten da bazkaltzera, eta horrekoan menua horrela parez pare jarri ziotela, eta zer dago bazkaltzeko? Indio jarra. Bueno, oso ondo. Eta gero gazteleraz. Gallo! Ze? Kontuz, bata itxasoan aritzen da, bestea ez, alegia itxasoko oilarra arraia, esan zuten gazteleraz, indio oilarra berriz euskeraz, azkenean egin zituen binatila jan, berak ere, urduritasunarekin. Ez zekin zer eskatu, beraz, lankideia pasadiegu, mezua, zuzenduta dago, baina etxekoi ere, etorrita jan hemen, Oso ondo jaten da, txalo bero bat gure sukaldariei. No jaten da. Beti dau, binatila jaten mazu zen, arazuek entzen datzuz. Zaratzari gabe. Momentu baten bada baino. Begira, idazki gaur bertsio berezi aterako da, ze Ondarruko DBH lauko gure lagunek hortxe jarraitzen dute, baina gehitu dira Donostiako Orfeoi txikiko lagunak ere, ahots oso eztiak, finak, Los Chicos del Coro pelikula eta Bai. estiloko zerbait, susmatzen dute. Ia ba, A ber. bat, bi, eta hiru. Milu. Oso ondo, pelikula kulez, barriñik bardin. Bai, igual. Pelikula denak pepino Horua izan. badira, eza? Hori Ai, da, ma? pelikula gauen, iguala. Beste pelikula bat. Hauxe zuen eskua, usua endika, eta enuntziatua. Nola liteke? Zein urtetan asmatu zen fotomatoia? 1915, 25, 35 edo 45. 25. Oso ondo. Hora garri, ezkit sartzen hankak niri. Claro, Benetan, claro. hanka luze, bai. Nik etxindako tiraka, Karolen telefono barik, ba sartu eta parronda danak. Asko daugau esateko gaur. Fotomatoiek, bai. Musika. Aparkatu.
Ze musika taldek argitaratu berri du gure dantzalekua bestia, dupla, esne beltza, kainakai, eire. Esne beltzak. Osondo, haupa, nebeltza. B. Orduan autotxokitan ez da sartzen, bez? Ez, Claro. ez da ere. Joan bai, baina sartu ez. Hurrengo galdera, non dago aterata argazkia? Getxon, Zumaian, Hondarribian, Getaian. Hondarribian. Getxo. Ondo, erregotean erne. Eta segi. Nola jarraitzen du Neomak musika taldearen kantuak? Bidean doinua daramatzagu kolkoan, ilargi berriak. Gure lagunen ondoan, laguntzaharren ondoan, gure lagunen alboan, laguntzaharren alboan. Kontuz, ñabardurak. Bai. Laguntzaharren alboan. Laguntzaharren ondoan. Ilargi berriak Zaharren ondoan. Ondo, nahi arene, horrenik ez dugu askatuko ez da. Ez. Erne, dena den. Zenbat denborara azten dira urtxintzen aurreko bi hortzak zenbat denborara arte. Urte bete, 5 urte, 10 urte, hil arte. Noiz arte? Hil arte. Oie, azkenerako ja. Eta hilda gero, igual be bai. Baita ere? Ez dut ikusi hildakorik. Hilea bai, Hori belarriak eta bai. Badau Bai. zeo zerro Esaten razten dute, jarraitzen esaten dauna. dute. Uxu endika, badezpada, nola liteke, emakume bati urdailean aurkitutakoaz ari gara. Erne. Zenbat biztanle inguru ditu Gordexola udalerriak? 205 artean, 600 eta 1000 artean, 1100, 2000 artean edo, 2100, 3000 artean. 600 eta 1000 artean. Errebotea irura, 200. ia ba, 1100, 2000. hori bai. Batzuk? Jarraitu egingo dugu, edo, Leire Aitziber, Jarraitu. aurrera. Ba, musika. Larrakian aurkitzen da loretxo bat. Aurrian umetxo bat, loretxoari begira. Ze urtetan argitaratu zuen Eskixuk Loretxoa kantuaren bertsioa. 95ean, 96ean, 97ean, 98ean. Vale. 95ean. Laurogeita hamazazpin. Bigarren errebotea, 98. Laro gita masei. txetartean zeuden ba. Eskitxo mundiala gernikarrak. Ba. Eta aurrera. Zer kendu diogu Ekuatore Gineako banderari? Ilargia, hegaztia, izarrak edo heraldika. Bai? Hegaztia. Ilargia. Errebote asko. Izarrak. Ondo. 3 erronda faltan, esandakoa, emakume bati urdailean aurkitutakoaz ari gara, hemen ezkutatuta daukagun esaldian, nola liteke. Probatu nahi, Leire eta Aitziber? Bai? Kontuz? Bai, Saiatuko 4 kilo hile aurkitu dizkiote sabelean. Ile? Baina... Akats txiki bat egin duzu, Bai? Ikusi non? Letra bat gutxiago, esan duzu, bestak beste. Hauetatik zein ez da espezia afrodisiakoa? Kanela, azafraia, kurria edo kurkuma. Azafraia. Bada. Kurkuma. Ondo. Ene, eta honekin, Saiatuko gea. noski. 4 kilo hile aurkitu zizkioten sabelean. Leire eta Aitziber hasi dira.
nahi eta Arenek borobildu. Komo gina, irurala. Zer? Bai, gero ja... Laukilo hile zerenak. Nazmenak eta igual dire... Bueno, auskalo. Bagoitza ditu bere kontuak. Bai. Asko sobeto tenisean. Bai. Urteak aurrera doaz eta, dio bigarren eskuak. Gugara taldeko erdi beltzak, sasietan bidea egin dutenak. Beste zein musika talderekin batera atera du bulegok ardi beltzak kantua. Zetak, Zeamaiz, Neomak, Merina Gris. Merina Gris. Neomak. Zeamaiz. Ana Aiora. Aioraren A agertu da. Eta beste galdera bat. Ze filosofok, pentsalari klasiko, idatzi zituen Iliada eta Odisea obrak. Homero, Platon, Aristoteles, Sokrates. Homero. Homero, poeta klasikoa, oso ondo. Ed Simpson, hau beste bat, N. Ez esan hori. Ez esan hori usueren aurrien. Latinoamerikan, Homero, ala izena zuen pertsonaiak eta, ondo daki usuek, zen izen dut usue, animo. Beste galdera bat. Zer kendu dugu itzalizazu argia ETS-ren kantutik? Itzalizazu argia eta Igo volumena. Oh! Itzalizazu argia eta Igo volumena, zipatxi. Ondo, puntuak bilatzen ari gara. I letra agertu da. Letrak. Beste bat. Ze urtetan patentatu zen lanbasa edo fregona? 1934, 1944, 1944, 1974. 1974. Errogotea. 1934. Beste errogote bat. 54an. 74an? 74 izan zen. Ordura arte makurtuta. D. Babitu erratza pasati ez da ustatu bai fregoni bai, lanbasa bai. Ja, badauka zen Eta puntu bat. garbitzu dauzeintxuta. Nahiarene, beste galdera bat. Eskubaloian zer da jaurtiketa librea? Falta baten osteko jaurtiketa, partiduko lehen pasea, penaltia, ez existitzen? Existitzen, no? Ez da existitzen. Falta baten osteko jaurtiketa. Oso ondo. O. Esku askatzeko aukera, izango zanukete. Leire eta Itziber. Izaroren iparraldera, kantuaren zati bata. Nahiarene, nola esaten da jaien osteko lehen eguna, meñakan. Kostelua, bengelua, ganbelua, mengela. Kostelua. Errotea, Mengela. Uxu endika? Bengelua. ai, ganbelua. R. Beste galdera bat egingo dugu, entzun. nahi dudana izateko, baina alba da zure aldera jotzeko. Dena da kompetentzia. Ze musika talderekin batera atera du Iker Laurobak ez da Leia kantua. Esti Marquez, Sara Sursa, STR, Indabe. STR. Oso ondo. Horrentzun da, eta bukaera aldean. E. Askatuko duzuen, neskak? Edo beste galdera bat? Bai, askatu ingo du. Ez dakit joan nahi dudan norabide berean. Oso ondo. Bigarren komodina. Norabide berean, hau ere. Hirurako norabidean. Oso ondo. Eire, Itziber, hirugarrena. Hirurara hiru. Ez. Zuei bat ere bai, ez da? Venga. Goazen bada, hoxe zuen eskua. Hau zer da? Interesa? Gorputzeko ze ataletan dago deltoidea.
eskuan, sorbaldan, gerrian, belaunean. Sorbalda. Bai. Letra eta musika. Janus Lesterrek ze kantu bertsionatu du arizko musika tresnekin. Maitasuna tabu, dab, zu argitan, edo ez gaitzala loak harrapatu. Horra zera entzun dugu. Maitasuna tabu. Noiz bihurtu da, Wow. maitasuna tabu, biziak iramoa Dotore. dituen Horietan. Oso fin, Leira Itziber. Non ekoizten da gehien bat, foie grasa. Ingalaterran, Alemanian, Frantzian, Espainian. Frantzin? Oso ondo. Ulertzen dut kontrakuek. Bai, aldekoak ere bai. Bai ez, ze hona da. Bai, Bai ez, ze. bizitza. Foie. Zenbat mililitro odol eman dezakegu aldi bakoitzean. 250, 350, 450, 550. 350. Erregotea. Erizaina, eh? 450. Oso ondo. Get. Interes handiz. Tabulara begira. Hau zer da interesa. Dire enuntziatuak, oraindik ez du askatuko. Aditu gongiak eta kristoko joiak, ez dira zuek enduko maiketu da guztia, defendatuko dutia, basoen ideia. Bizardunak, hauek biolinik gabe. Bueno, jotzen zuten, Erne. Ze urtetan kaleratu zuen Bizardunak musika taldeak kantu hau, 2007an, 8an, 2009an edo 2010an. Bai? Amar, 2010. Behatzean. Ondo. Interesagatik eta egoeraren arabera modu batera edo bestera jokatzen duenaren inguruan Bai, nola saiatuko dio gara. zaldiak. Saiatuko. Sekula aurpegira begiratu ez, eta orain kasu egin. Ez da posible. Bai. Como bina, txantreara. Inoiz ez da berandu. Inoiz ez da berandu. Markagailuak adidanok, 470 eta komodina ikusi duzue txantrean. 450 eta 2 komodin iruran. Arantza Altsasu 450, komodinik ez. Neskak atzetik hau bai da labentura, atzetik komodin barik eta aurregin behar. Hau pasuek. Lehenengo rondan, usu hendika, presidenteak dira. Xi Jinping, Emmanuel Macron, Maria Sharapova, Gustavo Petro, Marcelo Rebelo de Sousa, Timothy Chalamet, Michael D. Higgins, Dina Boluarte, John Jungkook, Joko Widodo, Natasha Pirk-Musar. Emmanuel Macron. Macron? Frantziako presidentea. Xi Jinping. Txinakoa. Marcelo Rebelo de Sousa. Portugalgo presidentea. Timote Chalamet. Timothy Chalamet aktorea. Call Me By Your Name filmarekin egin zen ezagun. Nahi etzaren ne? Natasha. Zuzen, abokatua, idazlea, Esloveniako presidentea. Leia Itziber. Michael Higgins. Irlandako presidentea. Nahiaren ne? Komodina nahi beu. Komodina erabiliko dugu. Bai. Zarako dago. Gustavo Preto, Kolombiako presidentea. Leira Itziber.
Joko Widodo. Indonesiakoa. Eta bain beste konboinera biliko dugu. Noski. Osondo. Dina Boluarte, Peruko presidentea. 150 puntu. Osondo. Nahiaren ondo. Nahiaren ebikain. Lehenengo errondan, bigarren errondan, Arabako bertsolariak dira. Gracia Arregi, Peru Abarrategi, Oiane Perea, Leire Etxezarreta, Paula Amilburu, Andere Arriola Bengoa, Zigorren Beita, Manes Agirre, Maile Agirre, Jon Euria, Iratian da. Gracia Arregi. Bizkaitarra. Bizkaiko bertso txapelketetan epaile lanetan aritzen da. Maia Agirre. Gasteiztarra. Peru Abarrategi. Aramaiokoa. Lurraldeko azken txapelduna. Neskak, Leire, Aitziber. Oiane Perea. Gasteizen jaioa. Manes Agirre. Aramaioarra hau ere. Ezaguna, bertsolari ezaguna, Leire, Aitziber. Paula Amilburu. Laurogeita hamalauan, Aramaion jaioa. Iratian da. Eskalatzailea eta bertsolaria. Arabarra. Ba, Leire Etxezarreta. Ez da bertsolaria, Neomak taldeko kidea da eta arrasatearra, gainera. Andere Arriola Bengoa. Eta Zigorren Aramaiokoa. Baita. Zigorren Baita. Osondo. Abornikano herrian jaioa. 150 euro ez puntu, txanreara. Besteak beste Jon Euria, Bizkaikoan finalista, orduen, deskartari ere egiteko moduan egon dira gure lehiakideak. Leire Aitziber, sorte hon, 3. errondan eta bateria jotzaileak dira. Ainhoa Moraza, Jon Sagarna, Ander Zulaika, Nagore Etxabe, Usua de la Fuente, Ilargi Agirre, Galder Arrillaga, Galder Izagirre, Ainara Sarasketa, Jon Arzubialde eta Nora Mendizabal. Galder Izagirre. Kuraia dut berritxarrak. Egurra. Nagore Etxabe. Besteak beste, ez den giro taldeko bateri jolea. Jon Sagarna. Gure Jon. Kabiriarra, Eider bakarlariarekin jotzen, Katxalinetan Enufarrak taldean ere bai. Leire eta Aitziber. Ander Zulaika. Zarauztarra, Gure Ander. Einaute Elorrietarekin, besteak beste. Ainara Sarasketa. Batukada feministaren sortzailea. Nora Mendizabal. Hau pilotan aritzen da ba. Leire eta Aitziber. Ilargi Agirre. Zarauztarra, Erlak taldean, Mize, Joseba Belenuar. Komodina. Komodina. Erabiliko duzue eta trukean erantzun zuzun bat. Usua, Ursula Strong, Niñako jote, alegia. Leire eta Aitziber. 2 ez dira zuzenak. 1. Bai, asmatuta tablako puntu guztiak zeuentzat. Bai? Venga, Ainhoa Moraza esango dugu. Futbol jokalaria da. Usio handika.
Jon Artzubialde. Galder zen erantzun zuzena. Borxaren anaia, sutagarreko bateri jolea. Markagailua kamera geratu dira zein da zuzena eta gero 620 puntu txantrean, 5 puntu iruran, Arantza Altsasun 320. Leire eta Itziber. Etorri gara, ondo animatuta. Esan digute, Miluzek merezi du, joan. Bueno, etxera joango zarete, baina merezi izan du esperientziak? Bai, Bai, gustora. Pena bizka bat, ez da, peina zita. Bai. Bai, motxa, jo, bueno. Bidea luzatuko bagenu. Bai. Tira, oso jatorra aritu zarete. Beste lehiakideak ere finak bai tira noski, aurrera egitea ez da beti erraz izaten. Alere, ederra, egon ziren Itziarretan der, eta orain, Itziarren aizta Leire etorri animatuta ederra guretzat, zuen bizita jasotzie, Aitziber, itxaroten dut gustora. Gabarrutik eta hau dana ikusita, eta apurtxu labur, baina... Bai, horrepiena, justo esaldi hori, baina bueno. Urrengorako, urrengo Arantzan. Hori. Ados? Bai, urrengo seguru da Arantzan. Bai, oso atsegina zuekin egotien eskak. Bikote, misker! Uxu endika, Naia Arene, haze ongi etorriak egiten ari garen, lehiakide iritsi berriei. Haupa, kaixo, agur. Beste bat arte, kanpoan ikusiko dugu elkar, zuek ondo? Ez oso gustora gaude, erdo. Bai, ez? Ez duzu etxera joan nahi? Ez, momendik ez. Naia Arene, zuek joan nahi duzue, nora? Sokatira, a ber. Ez. Finalea. Sokatirara joango zarete, hori seguru. Helburua, lehenbizikoz, finala jokatzea. A ber. Aholkuren bat, Uxu endika? Bueno, Ez eman alkuri. gero ondo, pasako balira ja finalerako. Momentu interesgarria, zuek hirurarrak, lehenbizikoak erantzuten, hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Zenbat pertsonak jokatzen dute bi taldeak batuta, voleibol partida bat? 10. 12. Zein da Euskararen erakunde publikoko sigla? AEK. EEP. Zein materialez zegoen egina Troiako zaldia? Egurra. Egurrez. Jarraitu bestia. Amets goxoak izan aldala. Nirekin. Nirekin, ondo. Zein da Pakistango hiriburua? Paso. Islamabad. Zein jatetxe mota da bereziki ezaguna Astigarragan eta Hernanin? Sagartegia. Ondo. Zenbat demoraldi ditu Archipelagoa podcastak? 2. 3. Itxasun bat zaude, zein lurraldetan zaude? Lapurdin. Bai. Zein pertsonaia izango da Iñaki Kerejazu 2028 arte? Paso. Zeledon. Zein hizki agertzen da Kanbodiako matrikuletan? K. Nola du izena, gimnastikan bi sokatatik zintzilik dagoen barra horizontalak? Paso. Trapezioa. Zer dira haien artean Jose eta Sebastian Lizaso? Aita semeak. Ondo. Zein herrialdetan du jatorria Cheddar gaztak? Frantzia. Ingalaterran. Zenbat da 50 ken 55 gehi 16? 21. 21. Zein kiroletan aurkituko dugu jokalariren bat buia izeneko posizioan? Waterpolo. Ondo. Gorputzeko zein atal gurutzatzen dira zorte ona izateko? Behatzak. Atzamarrak. Zein artista da paradisu ibiltari baten zaletasunak erakusketaren egilea? Paso. Josu Zapata, zein herrialdetan dago Taj Mahal eraikina? Indian. Ondo. Nola esaten zaio eskuinetik ezkerrera edo alderantziz berdin irakurtzen den hitzari? Paso. Palindromoa, jarraitu esaldia, eta hala bazan edo ez bazan, sardadila... Kalabazan. Bai. Europako zein hiritan dago Atomium eraikina? Bruselan. Zuzen. Zein tresna erabiltzen du komunikatzeko txiribiton pailazoak? Bozina bat bezala. Bai, bozina. Zein da Argentinako presidentearen egoitza? Paso. Etxea Rosa, Japonian zein aldetan dute autoek volantea? Ezkerrean. Eskuinean, zein frutaren izen zientifikoa da Mangifera indica? Mandarina. Mangoa, zenbat U hizki ditu zurrukutunak? 4. 4. Zodiakoko zeinu dira urezko elementuzkoak? Kanfer, Eskorpius eta... Akuario. Piztiz. Zertarako balio du kalkulagailuko C teklak? Borratzeko. Bai. Zein kirolen inguruan ematen du berri tostartean podcastak? Arrauna. Arrauna. Zer da zuretzat zure aizpa nagusiaren izeba? Zure izeba. Izeba. Zein da Keniako hiriburua? Nairobi. Nairobi.
Zein animalia da hiru txerritxoak ipuineko pertsonaia gaiztoa? Otsoa. Otsoa. 2000-tik aurrera, zein urtetan debutatu zuen Aritz Laskurain pilotariak? 2006. 2. Bukatu esaera, abenduko eguna argitu orduko? Iluna. Iluna. Nork ordeztu zuen Pete Best The Beatles taldean? Paso. Ringo Starr. Nola esaten zaio malda gogorrak igotzeko erabiltzen den tren bereziari? Teleferikoa. Funikularra, zein lurraldetan dago Ganalto mendia? Paso. Araban, Akilesen zein gorputza talda ezaguna? Tendoia. Orpoa, tendoia Denbora momentu bat iristen da. Ondo, neskak. Hobetzen goaz, hobetzen. Ondo, Bai. ondo. Lanak zailtzen niri, baina hori seinale ona da. Bueno, sokatira, ez da posible izango hor finaldera sailkatzie, baina neskako ondo. 5. izango da hurrenguet, hori ondo da humiluzen, Hau pastuek. Oikote! Uxu eta Endika. Abestia datorkit gogora orain. Bai. Abestia dio. Tan, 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 ta, tan, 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 ta, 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 tan. Ta, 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 tan, ta, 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 tan. The Simpson. Bai, ja. Bai. Bueno, hori pasatzen. Berriz galdetu. Ah! Ah? Akaso bai, Guk ere ez dakiguta. Dakiguna da, batetik finalean zaretela berriro. Bai. Eta dakiguna da, jokoan direla gaur. Aurrekoan bai, Adi. gaur gehiago, Adi? 74.825 euro! Ta-ta-ta-ta-tan, ta-ta-ta-tan. Hau pandarru! Hau batzuek! Zure publiku! Marabili! Txekoi deialdia gurekin bat egiteko momentu da, eta aplikazioak finalera iritsi gara eta. Egongo da bat ematetxean, aurrekoan begira, ni Simpsonarrena asmatu nuen oso osorik. Ba, etxeko sofatik pijaman errazago da bizitza oroar. Besteak beste, atzako finalari esker jakin dugu Uxueren neba, nebetako bat, ez dakit bakarra da. Bai, bakarra, Xabier. Bizarie. Bai. Neba dala Simpson zalie. Bai, eta aita ez da bat ere. Osa, ardugu Gorroto gerra baitak. etxean. Eta nebak tenisean egiten duela ere, jakin dugu gaur. Eta egiten zarata duela, guzti. oi, Bai. Igual kejatuko zait gero etxean. bueno, egingo du etxean. Ja, izena esaten badun borobilduko dugu. Bai, Xabier. Xabier. Ba, Xabier. Ederto. Endikazuek zemazaria? Arreba bat. Nebarrebak bebai? Bai, bai. Pare bat? Zena du? Iratxe. Iratxe. Iratxeren datu askorik oraindik ez daukagu. Datu biografiko askorik. Dakiguna da. Uxu Endika, bitabi, zuen etzien nebarrebei dagokienez. Bai. Sorte on, bikote. 3 anai arreba edo gehiago dira. Denbora. Josun Erakistain. Nik uste baietz. Robert De Niro. Emily Blunt. Natalie Portman. Chris Hemsworth. Brad Pitt. Sua Enparantza. Maialen Asaiuz. Bai. Itxaso Paia. Olatz Salvador. Lisa Kudrow. Egiaztatu, egindeko ariketa eta 5 akats daude. Bai. Eta Brad Pitt. Asko ditugula, bai. Egiaztatu, nahi izatera, Nik Brad Pitt utziko nuke, kasi. Robert De Niro. Bai. Bestea, kasi. Vale, Euskaldunetakoren bat, zer? Utzinan zurrela. Eta playa bat. Vale, venga, dale. 5 akats. Orduan ez zen. Utzi dugu, kenu dugu Lisako dugu. Hori ez? Eta Brad Pitt, ere utzi dugu. Endi, bai. Bai. Bai, ez? Bueno, venga. Ni ere, bai. Vale, kenu. Bai. Bai. Olatz Salvador? Itxaso Paia kenu. Erko Olatz Salvador? Paia fijo da. Eta beste bat? Ziola. Azken segundoak, denpora. Uxu eta Endika,
Nebarrei buruz galdetzen gabiltz, 11koan urrezko galdera. Seme-alabei buruz. 5 seme-alaba baino gehiago izan dituzte bik. Denbora. Brad Pittek segur. Robert De Niro batek ez. Fijo. Edo, crees que no? El zapatak ere 15 ditu. Asko igual, Chris? Venga. Igual Robert De Niro. Usuetan dika. Josun Erakistain, baiezko eremuan utzi dugu, zuzena da? 3 dira, Josun eta beste 2 anaia. Txasopaia. Bai. Xavier eta Freddy. Anaiak baititu. Maialen Arzaiuz. 3 dira, Maialen bera, Amets eta Itxaso. Emily Blunt, aktorea. Baiezko eremuan. 4 anaiarreba dira denera, 2. zaharrena, Emily. Robert De Niro, ezezko eremuan. Zuzena da? Seme bakarra da bera. Brad Pitt, ezezko eremuan. Geratu da. Zuzena da? Brad Pitt ez da zuzena, 3 anaiarreba baitira, baita Hemsworth tarak ere, sua enparantzak beste 4 anaiarreba ditu, Natalie Portman alaba bakarra da, Olat Salvadorrek anaia gazte bat du, Jagoba, eta Lisa Kudrow bukatzeko, hau ere gaizki 4 anaiarreba baitira. Ez dira, zuzenak izan azken aldaketak. 125 euro. Momentuz, Usuetan dika 1000 euro irabazteko aukera urrezko galderari esker. Eta 5 seme-alaba baino gehiago izan dituzte bik galdetu dugu. Brad Pitt. Sei seme-alaba ditu. Zalantza guxu ez da? Bai, orain uste dut gaizki dago, bueno, eske, ja, damuekin hasiko naiz aldiro. Aurreko bezala? Bai, uste dut Robert De Niro dela, eta ez Chris Hemsworth, zer Robert De Niro espaziokoen taula hontan, anaiarrebak izategatik, akaso seme-alabengatik egonen zen. Ulertu zen. Zer da, hau? Usue, itxaroten dut, etorkizun handia izatea berria, baina bestela etorri miluzera lanien, dinot. Hau guzti horrela bada. Zuzena da, erantzuna? Robert De Niro, edo zalantza izan duzue gainera, hau batzuek. Usue, Mika, gaur pena txikixiago hartuko dugu hori bai. Diru gutxixiago irabazi ere bai, 125 euro. Baina gehiagoren 1000 aurrengoan, Opa, bikote! 3 meritu Chris Hemsworthek eta 7 Robert De Niro. Eskerrik asko zuek, etxien, ondo